Agafava aqui se tu vês. Acho que é San Pedro. Es de mi limón, Arratsaldeon danori eta aurretik mila esker. Beste egunetan pentsaten hau hasikeratako zer esan, eta hau ikusitzen, ez da itzen.
berezile da guretzako, garanotak izango duen, 50 urte, hainbeste ekitaldi intxuzia, da hori falta luzitzeko, da gaurko egunera guretzako garrantzitza, diferentzizelaz. Gainera da egune, da aleginduko gara, gure 50 urteko historize kontatzen. Bai dantzakaz, bai musikiaz, bai argaztizekaz, bai bideokaz. Horren da 50 urte, haulan dantzitze, hasi gari zen mutil batzu. Gero batu ziren neskak, eta patxi behitia, eibartar baten gainen zungari zen. Guzantun dantza gehiago ikasi. Erakutsi dozkun dantza gizau, eta 50 eta mendoz. Eskerrik asko da.
zenbat ezteko gainditu behar izan erazan taldeek. Halabe, zailtasun horrek taldeen barne kohesioa eta elkartasuna sendotu horien. Eta bestelako proiektuetan pentsatzen hasteko aukeri eman. Esate baterako, nazioarteko folklore zaiatize edota atzerrirako lehen bidaitzen. Baina dantzatalde baten garapenean sortzen da erronketariko bat, errepertorio propio bat lantzen joaten izan dira. Eta lan horretan, asko lagundu euskun, nola ez, Txeri Arriaga. Bere laguntzera sortutako da, beste dan eta koreografia askoren artien, gazteak ikusiko dezuen, Arabako zen. Eta errepertorio garrantzitsua da ninduen, zuzeneko musikia izan ere, ezinbesteko osagaide izan da taldientzat. Euskal tradizio hori eutzia izateko. Musikioarik ez dauerako dantzarik. Lehen urtietan, txistuko amori zen nintzegaz dantzatzen ibili ginen. Dantza barrezek ikasten junala, instrumento desberdinek sartzen hasi ginen geure dantzalizetan. Adibidez, gaitak, Arabako popurizen, edo akordeon, violin eta biolontzeluak laster ikusiko dozuen usaideko dantzetan. Urtin joan etorri zen, dantzatan ez ezik, musikien ere aberastasuna mantentzen alegin izan gara. Eta errepertoizue eta musikie garrantzitsue dizenko duen, badau beste faktore bat, talde horien irauzena bermatuari izateko, ezinbesteko izan dena 50 urte hauetan. Atzetik datozenan bultzadien, taldien etorkizunen, geure ume eta gaztien. Garrantzitsue, itxikostazoi haueten alditzu itzen atua zeinuen, geuse txubet komenta gure dugulakon, garrantzitsue da nenien etorkizune eta hor dako zen ime eta gazte danak edo hanmandan normalin imintzen dizen musiko danak, garrantzitsue da delai talde baten biziraupenan bidien topaten zuten garan jenti, ez da? Badakitz bere errato santartxuk pasa dauela, beran argazkizean ikusi daueniko, badakit errato santartxuk pasaten dauela ulintzen burora, berantz makurtute dagoelakon, bai gutxagu geure ezkerrona erakutsi, momento zehatz baten gitxienez, taldieri emontzona porta zinuen, repertoioa beraztuten, dantzak irekazten, koreografizek ataten, zueko ikusten zuiodetik motxile bategaz eta argazki kamara bategaz eskuetan. Bai, onerik izon todoterren hori, errenteiko todoterren hori gutxagu geure ezkerrona emon orduen Txeri, politxo, haulan ditzizu argazki kamarien. Ikusi den argazkiren baten, geure biziko momento zoriontzu baten parte izan da, eta azkanen hau da dantzi, ez da? Dakigun erakusti eta bidien topaten dugun jentiri, geure ezkerrona emon alezatia. Ezkerrik asko Txeri, segiko dugu bidien alkarto baten, eta adiro.
medio. El nieto de Lucer. Sí.
bosgarren urteurrena prestatzeko lanetan hasi. Behin talde gonkortu zanien, 2001-an, 25. urteurrena prestatzeko lanetan hasi ginen. Horretarako, Juan Antonio Urbeltz etnografo eta koreografoarekin jarri ginen harremanetan. Kandarian ikuskizuna Bermeora ekartzeko. Dantzaren bitartez, Jositako 7 urpinez osatutako ikuskizuna hain zuzen ere. Juan Antonio Urbeltzek eta bere emazte Marian Arregizenak egindako Nafarroako eta Behe Nafarroako folklorearen berreskuratzen lanetatik sortutako piezak gure errepertoriora sartu ziren era horretan. Horren erakusgarri laster etorriko diren kadrille eta irraraka dantzak adibidez.
Beste persona bateri gure eskerrik handizena emon mitzagu. Berak esan duzko honetan egunetan, pentsaten daula, 30-35 urtero, hasi zen nahiago azoten. Gu pentsaten du gehiago. Zerain beste eta beste urtero dugu azoten. Falle bainik. Eta batez be, hau azkaniko urtie, biziko dantzari unien antolatuten, personali garrantzitsuna izan da. Eta hori, neu personalmente asko eskertu bidot. Ze biziko dantzari une antolatuteko kriston laguntzie egitozku. Eta garbutzago eskerrik handizenak emon, John Gaminderi. Menos mal que me dices tú, porque yo no veo ni qué hace. Alaus. Mira, bai, bere esan da, bai.
hace lo que puede. Herriko kulturtalde izanik, beti zaindu dugu Bernioko beste kultur eragilekaz harremanak. Horren adibide, 1983 hasi ginen Poli Marinaga txisturarizea elkarlanien, txistu alardean, eta elkarlan horrek denboren zerretsu dau musika eskoleaz. Hortik sortu ziren, Antzoa Tapeiogaz batera dantzatutako Euskara Plazara, edo Aitor Gorosabel, Xabier Ramuriza, Alex Arduin edo Mikel Urbangarinagaz egindako beste elkarlanak. Edota Bermiotar musikagile garrantzitsuenetarikoa izan da Jose Antonio Urdiaren Gibelpe eta Bastarre desintzako koreografizak. Usted.
yo aprobé unas oposiciones de correos y me mandaron de cartero al correo. Estaba de patrona el casero, era conocido de tal Pachi, que era el que llevaba el grupo de danzas de Berreo. Y le dijo, oye, pues mira, que tengo en casa uno que hace danzar, y digo, pues mándamelo. Bueno, al día siguiente pues fui al local que tenía y digo, bueno, entonces ensaya. Pues una tiendita ahí, entró a la tienda y era una tienda de chucherías, a la derecha de un mostrador, una señora vendiendo chuches, y bueno, ¿y esto qué? Bueno, de repente pasan así la cortina y había una sala ahí, tapas con unas espalderas, pues esto, los bancos para hacer gimnasia, y lleva un cassette de música de Al Carlos, de La Era, también de Suberoa, que era un plato fuerte, y entonces pues con todo empezamos a ensayar.
eso se cae. Pues acaso vaya. pasando.
Gabon, 1976 urtetik ona urte asko pasari ez. Eta, urte honetan, dantzari asko, musikari asko pasagara taldetik. Gaur egunien, 3 pertsona dauz, oso berezizek, merito handizenako jenak, taldien. Taldie sortu zenetik eta gaur arte, aktibo mantendu dizelakon, honetan 50 urtietan, eta, lanpilue intxaubielakon taldien alde. Euretiez, Kontxi, Gaizka, eta Josu San Pedro. Gaur berezienetan, gutza gulegi, omenal txikitzu Zorrizonak ikurori, txalo bero bat. Asigeratik nau ja dantza taldien, niretzako izan da, bizimoduen, no? Dana, niretzako da, dana. Nik ez da bizitzen alkartasuna berik, ez da hitz. Nik alkartasuna bidot, edozen momentutan. Azte bete baina alkartasunako notizi ditzakin barik, galduten hau. Hauan da, galduten hau. Gaur bizi da.
elkartasunak eskatu zidala kasu honetan, ez da zaiatzen, niz laguntarako adin honekin nola ingo ditut nigo haintxe bertan flexioak eta abdominalak, hori izan zen bitxia, ez da lehenen baldia, hemen Bizkaian olako gauz gertatzen dela, baina berezeki Bermeon nahiko desende kostatu zen hasieran. Gipuzkoan badakagu ohitura bat, dantzatu horretikan, estiramendu batzuk, ariketa batzuk, salto batzuk, buelta batzuk, eta hori estrukturatzen hasiera batean lehenengo kolpe horretan kostatu zitzaidan pixka baten. Gero behin ja bigarren, hirugarren saioan badakizunean hori ongo dela, erresago sartzen da. Bye-bye.
agindu ginen erriko talerik gehienak zeu zer entzi da, ze handizen izan zen alkartasuna bazen duen Bermeoko poemi entzuten dana, eta Patxi Bilbaoek zuzen dute, bezen zen ekitze bat, mundiala, egin duen, espektakulu baten emoteko, eta beste ditzen emon gendun. Kartasunan dentzataldeko 40. urte horrena, eta guri 60. Eta hor patu ziren erraldoien konparsakuek. Arek 10 urte itzen izan dugu. Horren gendun gero, Bermeo danako gure mundue. Erraldoien konpartzi ez da, zer alkartasuna baik. Tantziako jendiaz izan, erraldoien konpartzitaz. Da gaur egunin behar dino, jenti dau, taldien, entzen dagoena bizetan lan. Bai alkartasuna, da bai erraldoien konpartzen. Bueno, ikusiz bideo horretan ez da. Gaube baku eskerrak emoteko herriko beste taldi biri. Bat erraldoien konpartzie, aurten 20 urte, hasikeratik hainbet alditan intzulan alkarrik. Joselak esan dagoen moduen, sortuteko erraldoien konpartzie, dantza talde batzuk izan zin parte, pero berondutxoa beste batzu sartun gara eta talde bizetan gauz. Danotak igu zelako ezitu dagoen erraldoien, ez da, gaburan dize Bermion. Eta 20 urte itxi ez da erreza edo donontzak horrez. Eta gure dugu eskertu benetan Bermeoko erraldoien konpartzie. Eta bigarren taldie Bermeoko abesbatza. 70 urte. Harin esaten dizen, 70 urte. Orain dala 40 urte, bukamarritz ezatu, da honino bago azikeretan erdi galdute ibiltzen naizen. Eta bezbatzak intzauen 30 urte. Euberi eskerrak gaur zamen bizirik. Euberi eskerrak. Anuntinen mondozkun bultzaka die, alkartasuna dantzatan die, hortik urte horrenatik aldatu izan kompletamente. Hartu nun beste formalidade bat, Bermeoko abezbatza ikusitze zelan, funtzionatzen zan dauen, zelan dako lanait zan dauen. Eta ia pasadiz ja 40 urte. 70 urte, harin izaten da. Txalorik abdizen alto zuina, Bermeoko abezbatza.
Eta ekitaldize baurrera segidu bidau. Ez dugu eraztu. Esker handizenak, buruz gorrizeri, guaze, amen otera itzik, eskerre handizena bene-benetan. Ikusitze, zelako gualdizetako, zelako temperaturetako zen eta bat, beharrezan agaltutzu, amen gego esateko. Eskerrik asko bene-benetan, buruz gorrizeri. Eta aprobetxako bai eskerrak emoteko, hau dan aurrera eruteko, bai zantzilekaz, materialagaz, espatakaz, arkukaz, kaizeraz eta bar, bakizoko itxasalde dantzitan diri, indekako gazteza ratza taldiri, eta foruko urdeibai dantza taldiri. Eskerrik asko benetan. Hasi ginean elkartasunekin kolaboratzen edo proposamena, pixkat borratzen eta aurrera egiten. Hasieratik konturatzen zara, Bermeora zatozenien bestelako pasio bat daula. Hemen entxeguek eta eurekin elkarlana eta elkartasunarekin elkarlana bestelako maila bada. Ez dakit, beste era batean bizia dana, bestelako pasio bat dago hemen Bermion, eta benetan be, bai emanaldiak eta bai ensaioak eta prestaketa lan guztiak izan ziren oso potenteak bizitzeko eta gozatzeko. Azkenean gu korrontzi bezala asko gozatu denun hemen, eta beti etortzen garenean Bermiora, beti gozatzen dugu, ez dakit. Beste modu bat da bizitzeko, ez dakit, ikresala dozer dan. Halako tokietara egiten zarenean, eta elkartasunaren txagu batera eta etortzen zarenean ikusten duzu nortzuk zaintzen daben benetan tradizioa. Eta are gehiago gazteak ikuste dituzunean, umeak eta antzekoak ikuste dituzunean, oso gauza politia da, eta elkartasunak egiten daben lana hori da bat erde. Tradizioa zaintzea. Naiz eta gauza berriak frogatu eta bestelako dantza batzuk ere sartu, nintzako da tradizioa zaintzen duen erreferentua. Zoron gadu zara, etxekabezuz gora karetik gora. Bide txikin bizera, alaitazioa berdera. Erio zora ozgoa, nintzen da kritisa. Kanda horretan egualera, ogo txikina da berpara.
Berri zora zoa bintzen alebetitisa Kanta horitutan bandera Ume txiki baten parraio Berri zora bintzen alebetitisa Kanta horitutan bandera Ume txiki baten parraio Ume txiki baten parraio Thank you.
Bueno, hau zeri zelan ez eskertu. Munduri bueltak eta bueltak emoten dau korrontziaz. Mundu guri benetan, Hortze denbora itzi Malaziatik bebiltzen. Eta zuen... Eta zuertio bitzu gaur libre, egun be libre, topea gari. Esan txagun, etorbalekide, gugaz kantza batzuk itxen, eta... Bero larrekin nizu, bero larrekin. Eta lehenengo momenturik esan duzu baietz, zelan ez, hainbeste aldiz egon gara beragaz dantzan, eta daton urtien, otxailak amairuen, asmudako izon honek ekitaldi erraldori behar ditzeko beken, bile dantzari itxikora bera.
eta elkartasuna bertan nago da. Eskerrik asko hau zegin eta jendi etzen. Urtebete berandu hau, 2018 Thierry Bizkari behen afartar kantarize gurutzatu zan taldien bidien. 1912 kantauri itxasuen gertatu zan Galarrenaren arire, sortutako 100 alargunen dantza kantuen arire. Sorigaiztoko gertakarizek, Galarrenak 153 hildako eragine bazan, 116 Bermio tartarteko. Kantuen bideokliparen erdigunien agertzen zaku Bermio, eta protagoniste geure dantzari olatz beietzea. 100 alargunen dantza kantuen, Usua Alberdiren hitzak, Patxi Labordaren pausuek borobiltzen dabez. Soka dantza eran, dantzatutako masurka unkigarri honetan. Bermioko plazaren beltza, ohe, hutsaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soineko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itxasoko marmarizkia bare, barkamen bila dantzarie, azal zupila esku, epelen bila, senarra hila, senea hila, hila dia biribila, manzaren murmurizila, itxaso berrien bila, elkartasun malkoen dantza, izan berrien dantza, egun senti argien dantza, xare moren dantza, andreen dantza, suaren dantza, xautuko direnen dantza, minaren pozaren dantza, bizitza beraren dantza, tralalara, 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 Bermioko plazaren beltza, ohe, hutsaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soineko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itxasoko marmarizia bare, barkamen bila dantzarien, azal zubia esku, epelen bila, senarra hila, senea hila, ilargia biribila, dantzaren murmurizia, itxaso berrien bila, elkartasun malkoen dantza, izan berrien dantza, egun senti
argien dantza.